Euskaldun izatea zein nekeza den. Euskaraz norekin, non, noiz. Inoiz galdera hauek egin badizkiozu zure buruari, adi, gelditu marka honekin. Bidea erraztu eta bizipen eroso eta positiboak bizitzeko Euskaldun izatea zein nekeza den. Euskaraz norekin, non, noiz. Inoiz galdera hauek egin badizkiozu zure buruari, adi, gelditu marka honekin. Bidea erraztu eta bizipen eroso eta positiboak bizitzeko atea zabaldu digu ikurronek. Euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Bai, hori da. Kontsumitzaileak espazioak identifikatu ahalko ditu euskaraz eroso eta lasai aritzeko. Euskal Herri osora zabalduko den egitasmo hau aukera leiho bat da guztiontzat. Balia dezagun. Ogi bat. Eta inoiz zalantzak sortzen bazaizkizu, gogoratu. Ikurronek euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Beraz, ikurro ikusten duzunean, egin euskaraz. Euskaraz //. Egunon guztioi, egunon erakunde ezberdinen ordezkari hemen zareten guztioi, egunon hedabideetako ordezkarioi eta egunon baita ere streamen bitartez ekitaldi hau jarraitzen ari zareten jaun andreoi. Deialdia egin dizuegu programa edo proiektu berri bat aurkezteko eta izena du Euskaraz //. Hemen gaudenok konturatu bagara sarreran, kristalezko batean eskumatara dago marka hau, marka gorri beltz hau, horrek adierazten nahi du, ona sartzen garenean, hemen gaudenean, euskaraz hitz egin dezakegula, ulertuko gaituztelako eta euskaraz hartatuko gaituztelako. Eta labur esan da, hori da gaur aurkezten dizuegun proiektu honen mamia. Aipatu nahi ditut erakundeen izenean, gaur hemen zaudetenon izenak eta ardurak. Lehenengo eta behin, Ana Ollo, Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako kontseilaria. Bestetik, Antxon Kurutxarri, Euskararen erakunde publikoko zuzendaria, edo lehendakaria hobeto. Eneko Goia, Donostiako alkatea, gurekin da eta hitz egingo du Elena Morenok, merkataritza eta kontsumo saileko merkataritza zuzendariak eta gurekin dira baita ere merkatari eta tabernariak, ostalariak eta haien izenean hitz egingo du Aika Aizpuruak. Bazpare, hegoaldean agian hain ezaguna ez delako, Euskararen erakunde publikoa da, iparraldean Frantziako gobernua, departamentua eta elkargoa, elkartzen dituen erakundea Euskararen inguruko erabakiak hartzeko, eta horren presidente eta ordezkari da Antxon Kurutxarri. Euskararen erakunde publikoak, Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak duela 6 urte sinatu genuen hiruko ituna deitu dugun tresna. Hiruko itunak erantzuten dio gure konpromiso bati, eta da, euskara hitz egiten den beste lurraldeetako erakundeekin eta ordezkariekin batera euskara sustatzeko politikak eta neurriak hartzea, hori du helburu, eta horren baitan planteatzen dugu gaur Euskara // programa. Gurea komunitate txikia da, hiztun asko ez gara, baina elkarren referentzia edukitzeak, lurralde ezberdinen artean referentziak edukitzeak indartu egiten gaitu euskaldun bezala, eta indartu egiten du euskararen presentzia eta erabilerarako aukerak. Eta hori du hiruko itun honek mami eta helburu. Beraz, marka hau ikusten dugun tokietan adierazi nahi dugu, han gu zerbitzeko dauden pertsonak, gurekin euskaraz mintzatzeko gai direla, edo gure hizkuntza euskara ulertzeko gai direla, eta beraz, haiekin lasai hitz egin dezakegula euskaraz, inolako gaizki ulerturik gabe eta egon ezinik gabe. Ez da kanpaina bat, erabilera sustatzea du, helburu. Eta batez ere gaitasunari begiratzen dio, hizkuntza gaitasunari. Euskararen ezagutzarik ez dagoen toki batean ez luke egon beharko marka honek. Baliatu nahi dugu marka hau,
erabilera sustatzeko eta euskararen erabilera gero eta handiagoa izan dadin. Merkataritzarako marka bat ez da gauza berri bat. Urteak dira, herriz herri toki askotan sortu zirela merkataritzan eta ostalaritzan euskara erabiltzeko markak. Honek zer du berri? Euskal Herri osorako planteatzen dugula eta erakunde guztiok eskutik elkar hartuta planteatzen dugula marka hau euskara bizi den herrialde eta toki guztietarako. Adostasunetik sortu da eta erakunde maila guztion artean landu dugu. Honen oinarrian dago, dudarik gabe, lehenengo helburu bezala euskararen erabilerari bultzada bat ematea. Egun hauetan ezagutu ditugu euskararen lurralde ezberdinetako inkesta soziolinguistikoak eta hor ikusten dugu euskaldun garenok euskara gehiago erabiltzeko aukerak behar ditugula eta lehenengo helburu bezala hori du marka honek. Eta nahi dugulako eta eskubide hori daukagulako planteatzen dugu ekimen hau. Eta gainera erosotasunez bizi nahi dugulako, esaten du espotak euskaldun izatean ekeza dela, batzutan ez da erresa toki batera joan eta ze hizkuntzatan hasi behar duzun jakitea, honek lagunduko digu zenbait tokitan lehen hitza euskara izan dadin edo euskaraz izaten, ez da? Eta neurri batean lotzen dugu, adibidez, euskaraldiarekin. Euskaraldian ere bultzatu nahi izan ditugu euskararen aldeko jarrera hauek. Eremu pribatuan hastea erabaki dugu, erakunde ezberdinetan, herri erakundeetan hizkuntza politika indartsuak egiten ari gara, euskararen erabilera hori handitzeko eta bermatzeko, baina euskararen zabalkunde horretan eremu sozioekonomikoa eremu garrantzitsu bat bezala ikusi dugu. Eta hor kokatzen dugu, batez ere momentu honetan, dendetan, merkatalguneetan, tabernatan eta ostalaritzaguneetan euskararen erabilera ere sustatzeko helburu hori. Orduan, eskerrak eman nahi dizkiet, proiektu honetan lankide izan ditugun erakunde maila guztiei, jakina Nafarroko Gobernuari eta euskararen erakunde publikoari, baina baita ere merkatalgunei eta gaur kasu honetan, dudarik ez Forum Esporti, pilotajean parte hartu duelako eta gaur hemen hartzen gaitu delako proiektu hau aurkezteko. Herritarrak ditugu helburu. Euskaraz hitz egiteko gaitasuna duten, euskaraz hitz egin nahi duten herritarrak. Eta haientzako pentsatutako proiektu bat da gaur aurkezten dugun hau. Honek lanketa bat izan du aurretik. Proiektu piloto modura landu dugu zenbait tokitan. Adibidez, Donostian, Ohartzualdean, Andoainen, Laudion eta UEMako herrietako, UEMan izenda emanda eta kide diren herrietako 1654 establezimentutan. Han, egon da ezarrita edo jarrita marka hau, eta han egin dugu prozesu pilotua, eta orain helburua da hemendik beste lurraldeetara zabaltzea. Zentzu honetan eskertu nahi dut, eneko Donostiako udalaren konpromisoa, hemen ere, hiri handi batean programa pilotu hau garatzeko aukera izan dugulako. Erakundeok bultzatzeko ardura eta obligazioa daukagu, baina guk bakarrik ezin dugu, eta beraz, bide honetan izan ditzakegon bidelagun guztiak beharrezkoak ditugu hizkuntzaren erabileran aurrera egiteko. Gaitasunean aurrera egiteko eta sare berriak sortzeko. Beraz, 2023ko helburua izango da, beste 50 herritara iristea marka honekin. Eta pixkana, pausoak ematen joatea hau zabaltzeko. Eta proiektu honetan, bidelagun izan ditugu pilotajean eta bidelagun izango ditugu bere garapenean udaletako euskara teknikariak. Nire aldetik, besterik ez, hau da, sarrera modura esatea dagokidan aneri, eta orain hitza emango diet beste ordezkariei, eta orden honetan hitz egingo dugu. Nire jarraian Ana Ollok hitz egingo du, gero Antxon Kurutxarrik, Eneko Goiak, Elena Morenok, eta Aika Aizpuruak. Eskerrik asko. Ana. Egun on guzti eta, niretzat plazer handia da gaur hemen egotean, Nafar Gobernuaren izenean. Posten gara ez.
gaur hainbat erakundeak hemen ikustea. Azken urteotan, Nafarroko Gobernuaren hizkuntza politiko publikotik euskararen erabilera pizteko ahaleginetan aritu gara, eta horren aldeko programa lagundu eta garatu ditugu. Izan ere, euskararen gizarte erabilera handitzea gure lan lerro estrategiko nagusietako bada. Euskararen erabilera sozialak aktibatzeko ekimen nagusiaren euskaraldian, behin aipatu duen bezala, euskaldun jendea beste euskaldunekin euskaraz egin dezan animatu nahi izan dugu. Baina euskararen erabilera soziala sendotzea harago joatea ere eskatzen du. Euskaraz aritzeko dauden espazioak ikusgarria egitea eta euskaldunei toki horietan euskaraz egin dezaten arore ematea. Horretarako heldu da euskaraz // marka. Euskaldun jendeari euskaraz lasai non egin dezakeen ezagutzera emateko. Zerbitzuetan, batik bat, merkataritzan eta ostalaritzan, euskaraz egin nahi duen herritarrak ulertuko diotela eta kezkari gabe euskaraz egin dezakeela jakitea erabilera errazteko urratz handia da. Gaztelaniak eta frantsesak iparraldean ezagutza unibertsala dute eta horrek hainbat komunikazioetan batez ere ez ezagunekin ditugun solasaldietan euskara baztertzea darama hiztuna. Izan ere halakoetan euskaldunak ez daki euskaraz eginez gero ulertuko ote dioten eta zalantza horren antzinean herritar batzuk maiz uzkurtzen dira eta euskaraz ez egin nahiago dute. Aldiz, euskaraz egiten badu ulertuko diotela, ziurtasuna ematen diote establizmenduak zein diren jakitea lasaigarria da hiztunendako. Euskaraz // euskaraz egiteko askatasun eta lasaitasun espazioak ikusgarria egiteko ekimena da, herritar euskaldunei erosotasuna ematen diena. Espazio horiek euskararen eremu osoan lurralde guztietan identifikagarri egiteko marka bera izateak euskararen erabilera sozialari lagunduko dio eta hiztuni konfiantza emanen dio. Beraz, erakunde publikook ekimen hau bultzatu nahi dugu. Nafarroko Gobernuak ekimen hau bultzatu nahi dugu eta aldi berean gizarteari euskaraz // egin dezan bihotz eman nahi diogu. Eskerrik asko. Jaun Andreak, instituzioetako ordezkariak egunon. Eta lehenik eskerrak. Eskerrak emanez abiatu nahi nuke ene hitzartzea, eskerrak Eusko Jaurlaritzari gaur biltzen gaituen Euskaraz // proiektua sustaturik. Eta Euskararen marka bateratu bat sortzeko proiektuaren inguruan Euskal Herriko 3 lurraldeak elkarturik. Eskerrak orduan. Gure arteko elkarlana ezinbestekoa dugu. Hizkuntza politika indartsu eta ausartak aintzina ere maiteko Euskara bizi berritu dadin. Horrengatik 2017 urtetik lankidetza hitzarmen batek lotzen gaitu, hiruak, Euskararen 3 lurraldeak, eta horren baitan proiektu egituratzaileak bultzatzen ditugu. Besteak beste inkesta soziolinguistikoa, atzo aurkeztu ginuen, Ipar Euskal Herriko Ipar Euskal Herri dagokiena, datu nagusiak, Baionan egin ginuen. Baina ere mugaz gaindiko edo Pirinuen bialdetako egonaldiak, jaz esperimentatu ginituenak, eta datorren urtean berriz ere hobetuz esperimentatzeko ditugunak. Eta gaur orduan aurkezten dautzuegun proiektu hau. Euskararen marka bateratu bat, seinalatzeko, Euskaraz mintzatzeko aukerak, nun diren, seinalatzeko nun mintzatzen ahalden lasai Euskaraz, eta nun edozoin Euskaldun zahar galaberri goxoan hartuko den Euskaraz mintzatzeko. Ene ustez, hau dugu proiektu hontan ezartzen dugun esperantza. Marka hau garatuz, bideratuko ditugu Euskal Herri guzian, eta bereziki guretzat Ipar Euskal Herrian, Euskara erabiltzeko tokiak eta aukerak. Eta toki horiek, aukera horiek guziak beharrezkoak ditugu Euskara bizi berritzeko.
Izan ere, atzo, jakinarazi genituen 2021ko inkesta soziolinguistikoaren emaitzak. Eta hunek berriz erakusten dauku Euskararen erabilpena beiti doala Ipar Euskal Herrian. Jadanik, klusterak hori identifikatu zuen eta inkestak emaiten du 7% inguruan, biziki apal Ipar Euskal Herrian. Eta orduan, lan asko bada erabilpenaren azkartzeko. Eta bereziki gure Ipar Euskal Herrian. Inkesta soziolinguistikoak erakusten du ere ezagutza, Euskararen ezagutza biziki poliki, baina hala ere sendotzen ari dela. Ezagutzari begira, erabilpena biziki apala gelditzen da, eta gure esku hartzea indartu behar dugu gai horretan. Euskara erabilia izan dadin, entzuna, ikusia, partekatua. Bestalde, azken inkesta soziolinguistikoa eta kale neurketak erakusten dute erabilpenaren biziberritze prozesua gazteriatik datorrela. Gure indarrak besteak partikularki gazteengana zuzendu behar ditugula erakusten dauku. Horrengatik, atzo, EPeko biltzar nagusian aho batez onartu dugu Euskaraz barra proiektua Ipar Euskal Herrian sustatzea. Aho batez diogularik, egan nahi du ostion bingenek erranduen bezala, Euskal Elkargoaren ordezkariek, baita ere Pirineo Atlantikoetako departamentuko ordezkariek, Akitania Berriako ordezkariak eta Estaduaren ordezkariek denek alde bozkatu dutela. Eta ez da gutxi, guretzat, ez da gutxi. Sinesten baitugu, erabilpenaren pizgarri izan daitekela hau. Marka, Euskararen erakunde publikoak hedatuko du Ipar Euskal Herrian. Lankidetzak bilatu elkartekin, komertzante sareekin eta nahiant izanen diren eragile guziekin. Bestalde, markaren hedapena baliatuko dugu saltegiak laguntzeko heien hizkuntza paisaia elebiduntzen. Markaren zabalkundea egitean, saltegiai proposatuko diegu haien seinaletika, komunikazioa eta erabiltzen dituzten euskarriak euskaraz ere ezartzea. Eta horretarako laguntza eskainiko diegu. Lan horien egiteko EPek langile bat hartuko du, euskarriak eta marka hedatzeko, partaidetzak sortzeko eta oroak saltegietan euskararen erabilpena bultzatzeko. Giren egoeran pario azkar bat da eta hori azpimarratu behar da. Marka berri horrekin, orduan, espero dugu Euskara jalgitzea saltegietarat, Euskara gehiago erabiltzea eguneroko harremanetan, baina gure lana ez da horretan mugatuko. Hain zuzen ere, kirolean, aisaldietan, interneten, hedabideetan eta beste alorretan ere lan egiten segitu behar dugu eta gure lana indartu behar dugu. Ardatz horiek ere gure arteko lankidetza hildoak dira. Eta espero dut, luze gabe, gaurkoa bezalako beste proiektu konkretuak izanen ditugula orkesteko hiruen artean. Mila esker. Jaun-andreak, erakundetako ordezkariak, ostalaritza eta merkataritza elkartetako ordezkariak, egunon guztioi aitortu behar dizuet, gaurko aurkezpen honek pozez betetzen naue da. Donostian egiteak niretzako esan nahi berezia dauka. Donostiako hiria dedako dudarik gabe, Euskal Herria osatzen duten hiru lurraldeen lotura puntua. Eta horren adierazgarri da gaurkoan hemen izatea. Edozein lekutan, da establezimentua, bulegoa edo erakundea, euskaraz eginda ulertuko dizute da jakiteak ematen duen lasaitasuna euskaldun guztiok daukagun eskubidea da. Horregaitik, beste udadaskok bezala, aspaldian, hasi ginean Donostian ere, arreta euskaraz eskaini zezaketen establezimentuak hemen ere euskaraz ikurrarekin identifikatzen. Bezeroek lasaitasunez egin zezaten euskaraz. Eusko Jaurlaritzak euskararen lurralde osorako ikur bateratu bat sustatu nahi zuela jakin genuenean. Ez genuen inongo zalantzarik izan ekimenarekin bat egin behar genduela. Izan ere, horrelako ikur batek benetako balioa eta zentzua hartzen du Euskal Herri osorako denean. Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritzak egin zigun eskaintzari erantzunez gaur hemen ordezkatuta dauden beste udal batzuekin
Batera, euskara barra marka zabaltzeko pilotaje danean parte hartzea erabaki genuen. Euskadiztunen estres linguistikoa gutxitu eta euskaraz egiteko eskubidea bermatzen du euskaraz barra. Beraz, ona hemen, ona da bezero euskaldunentzat, baina baita merkatari eta ostalarentzat ere. Komunikazioa hobetzen laguntzen diedako eta bezero euskaldunen hizkuntza premiak asebetetzen dituedako. Donostiako merkatariek eta ostalariek argi dute euskarak balio handia duela eta marka berria lagungarria dela beren negozioentzat. Datuek esandakoa berresten dute. Markaren berri emateko hiriko 1674 establezimentu bisitatu ditugu eta 1132 bat egin dute egitasmoarekin. Hau da, bisitatutako establezimenduen 78%ak baldintzak bete eta egitasmoan parte hartzea erabaki du. Donostiak turista asko erakartzen dituen hiria da. Kanpotik datorren bisitaria ondo zaintzea gustatzen zaigu, baina bertakoa da guretzat erdigunea. Eta alde horretatik, Donostiako udalak orain arte daraman bidetik jarraituko du Donostian euskaldunak gero eta gehiago izan gaitezen eta euskara gero eta gehiago erabil dezagun sustatzen. Bisitatutako establezimentu horietan, jendaurrean ari den langileen 77,7% euskaraz daki edota euskaraz ulertzen du. Dautik 3 alegia. Datu garrantzitsua da oso. Euskaraz egiteko aukera asko baititugu sektore honetan. Usten duguna baino gehiagotan askoz gehiago. Markak errealitate hau azaleratzen lagunduko digu eta donostiarrei zein donostiatik kanpo etortzen diren euskaldunei euskaraz aritzeko aukera ugari emango dizkie. Amaitzeko esan gainontzeko erakundeei Donostiako udala beti izango da prest euskararen alde egiten diren ekimen guztietan parte hartzeko. Eskerrik asko. Egun on denori eta mila esker sailburuek eta alkatea eta agintariak. Lehenik eta behin turismo, merkataritza eta konsumo sailetik eskerrak eman nahi dizkiegu euskeraz barra berria bezalako ekimen garrantzitsu batean parte hartzeko aukera emateagatik. Esan dezakegu gizarte mosaiko batean bizi garela, historian lehen aldiz 5 belaunaldi ezberdin elkarrekin bizi diren gizarte batean. Alfa, Z, mileniak, X, baby boomers belaunaldiak, errealitate hori migrazioekin eta kontsumo ohituren aldaketak eskari komertzial hipersegmentatua osatzen dute. Merkataritza eta ostalaritza sektoreak eta turismo sektore baita ere, barne eraldaketa bizkor eta sakona jasatzen ari dira. Nahietazteko digitalizazioarekin eta jasangarritasunarekin klabea. Era berean, Donostia bertan ikus dezakegunez, gure hiri eta herrietako espazio birplantzeko garaiak bizitzen ari gara. Mugikortasunean aldaketa handiak eginez eta osparru horretan hurbileko merkataritzan rola zehaztu beharko dugu auzokidentzak eta gure kaleetako bizitzan irudikatzen duena. Eta datu batzuk txikiak. Gure euskal merkataritzaren azken barometroan arabera, Euskadiko txikizkako merkataritza gehienak 155,3 bezeroak euskeraz artatzeko gai direla diote. Ez da gehiegi, ez da nahikoa, gu pentsatu dugu ez da nahikoa eta importantea da datuak bultzatzeko marka horrekin adibidez. Baina beste aldetikan euskal merkataritzen arabera, batez beste bezeroen 29,3 euskara du komunikazioa hizkuntza. Eta gu ikusi dugu importantzia komertzioan bultzatzeko eta hori konsumoa, ekilibrioa lortzeko. Hori importantea da gure politikan. Egoera horrekin, inoiz baino garrantzitsuago da, euskaraz barra marka berria bezalako ekimenak abian jartzea, euskararen erabilera sustatzeko, baina baita sektorea zerbitzua hobetzeko duen konpromiso
autortzeko ere. Euskararen erabileran oztopoak hausten dituen marka. Bizi dugun eraldaketa ekonomiko eta soziala gure nortasunan funtsa galdu gabe egin behar dugulako, ongi etorri euskaraz // marka. Mila esker. Egunon, gaur ez naiz etorri ostalaritzak enpleguan daukan zenbatekoaz edo barne produktu gordinaz daukagun zenbatekoan hitz egitera etorri. Gaur ostalaritzak gizartean duen garrantziaz hitz egitera etorri naiz. Sozializazio espazio eta euskal kulturaren transmisio agente garelako eta hiru modu edo hiru gai nagusitan esplikatuko dut. Lehenik eta behin, ostalaritzak gizarteko bilgune papera betetzen du, taberna, jatetxe, sagardotegi, txakolindegitan biltzen garelako, eta espazio inklusibo eta erosoak sortzen ditugulako. Gure helduentzako, bera izan alda, goxotasuna ematen dien lekua, modu eta antidoto bezala, ostalaritza erabili aldutelako. Bestalde, gure produktuen erakusleio garelako, bertako arrantzaleen, nekazari eta abeltzaien produktuak gure kulturan eta gure lan egiteko moduan adierazgarri diren bezala, gure 4.000 erakusleiotan erakutsi alditugulako Gipuzkoan. Eta azkenik, gizarte eta kultura integrazioan eragile handia garelako. Bizitza berri eta hobeago bat topatzen duten askontzako, besoak zabaltzen ditugu, eta elkarlana egin behar dugu. Elkarlana, azkenean, gure kultura eta hizkuntzaren babesean elkarlana egiteko. Horiek guztiak biltzen ditu ostalaritzak, eta bilgune izanik, denok topa dezakegu lekua bertan. Horregaitik, egiten dugu bat, euskara // ekimenarekin. Oso garrantzitsua da, elkarguneetan euskaraz aritzeko espazioak topatzea, eta marka bateratu honekin, uste dugu, espazio hauek identifikatzea errazago izango dela. Euskal Herri osoan irudi bera emango dugulako. Euskara, Euskal Herrian, gure sektorean, edozein establezimentutan, herritarrentzako gertuago egoteko kanpaina honen bitartez, eta horregaitik jarraituko dugu elkarlanean euskararen erabilera sustatzeko. Gipuzkoako ostalaritza elkarteak, sektore honetako ordezkari garen bezala, kanpaina martxan jarrita daukagu, eta gure elkarteko eta elkarteko ez diren sektoreko guztiei, // euskaraz marka honetan parte hartzera gonbidatzen dugu. Eskerrik asko guztioi. Ez dakit galderaren badagoen, edo bukatutzat eman dezakegun. Oso ondo, eskerrik asko. Egun hona izan. Euskaldun izatea zein nekeza den. Euskaraz norekin, non, noiz. Inoiz galdera hauek egin badizkiozu zure buruari, adi, gelditu marka honekin. Bidea erraztu eta bizipen eroso eta positiboak bizitzeko atea zabaldu digu ikur honek. Euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Bai, hori da. Kontsumitzaileak espazioak identifikatu ahalko ditu euskaraz eroso eta lasai aritzeko. Euskal Herri osora zabalduko den egitasmo hau aukera leiho bat da guztiontzat. Balia dezagun. Ogi bat. Eta inoiz zalantzak sortzen bazaizkizu, gogoratu. Ikur honek euskara erabiltzeko aukera bermatzen dizu. Beraz, ikur hau ikusten duzunean egin euskaraz. Euskaraz //